Usoak gurekin batera bizi dira hirian, bertako biodibertsitatearen parte dira. Kaleko animaliak dira, eta ez dute bizirik irauteko gure laguntzarik behar. Usoen genpopulazioak ordea oreka utzi dezake, eta litekena da elkarbizitza zailagoa izatea. Izan ere, usoen simaurrak eta lumek kalteak eragiten dituzte hiriko monumentu eta eraikinetan. Gainera, gaixotasunak kutsatu aldituzte pertsonekin harreman estua izanez gero. Kalte horiek guztiak saihesteko, zure laguntza behar beharrezkoa da. Jatekorik ez eman, zabor poltsak ondo itxi eta ez bota janaririk lurrera. Ahal dela, saihestu behar da etxeak eta bestelako eraikinak usotegi bihurtzea. Horretarako, sarbide ahalbidetzen duten utxuneak itxi behar dira. Jarrezazu oztopo fisikoren bat, bertan pausatzea saihesteko, baina minik egin gabe. Espazio komunak garbi eduki, simaurrik eta lumarik gabe. Gomendio hauei jarraituz gero, errazagoa izango da uso populazio osasuntsua izatea eta haiekin elkarbizitzea. Eskerrik asko.